Hasteko, Martxa Berdearen arrakasta azpimarratu nahi dugu. Izan ere, gure aurreikuspenak gainditu egin genituen. Oso pozik gaude, jende asko bildu ginelako. Martxa jaigiroan izan zelako, eta berdea nagusitu zelako Iruñako kaleetan. Finean, munduko beste lagun askorekin batera ospatu genuelako herrien independentziaren eguna. Agur beroa luzatu nahi diegu alde batetik Ameriketako euskal independentistei. Eta bestetik, beren herrien independentzia gurekin ospatu nahi izan zutenei. Haiei esker, urriko 12an egindako ekitaldia oso ederra izan zen. Lanean ordun zutenak, martxa animatu zutenak, dantzan ibili zirenak, eta Martxa Berdearen deialdia bazter guztietatik zabaldu dutenak zoriondu nahi ditugu. Eta jakina, Martxa Berdean bildutako independentista guztiei ere. Gure zorionak helarazten dizkizuegu. Urrats handia eman dugu, aurtengo urriaren 12an. Independentziaren aldeko mugimendu zabal, anitz eta eraginkorra osatzeko bidean. Kolore berdea jada independentziaren ikur bilakatu da. Jende askok gure proposamena bereganatu duelako. Berdez, margatu behar dugu etorkizuna denon artean. Martxa Berdearen arrakastak adierazi du independentziaren aldeko mugimendua aurrera doala. Indartzen eta zabaltzen ari dela. Eta urrats berriak emateko prestaturik gaudela. Orain, eztabaida tailerrak antolatuz eta sarea osatuz urrats berriak emateko garaia iritsi da. Nabarmena izan da, gure ustetan, euskal independentziaren aldeko mugimenduaren Martxa Berdea eta espainolismoaren aldarrikapen itxi eta erasokorren arteko ezberdintasuna. Espainiar nazionalismoak inposaketa eta indarren aldeko mezuak zabaldu dutuelarik, bide demokratikoen aldeko apostua egin dugu euskal independentistok. Haiek ez bezala, guk herriaren eskuetan jarri dugu erabakia. Espainolistak hainbat kuarteletan eta desfiletan gelditzen direlarik, gero eta mezu monolitikoagoak erabiliz, 4 haizeetara zabaltzen da independentziaren aldeko mugimendu anitza eta koloretsua. Espainia eta Frantzia iraganari lotzen direlarik, Euskal Herria etorkizuna da, zalantzarik gabe.